Aupa, Gabon danori. Iritsi da gure lehiaketaren zozketa egiteko momentua. Hemen aurrean daude Facebook eta Twitter bitartez gure bideoa partekatu duten pertsona guztien izenak. Eskerrik asko parte hartzeagaitik. Goazen aurrera zozketarekin. Ez gezurra zen, osukak ez du burua eskutatzen. Gezurra zen, osukak ez du burua eskutatzen. Bai gara, burua lurpean sartzen dugunak. Bai gara, burua lurpean sartzen dugunak. Hauek dira beraz gure 3 irabazleak, zorionak. Laster jasoko duzue gure disko berria. Eskerrik asko.